aste hontako astekarian gurutzaontzi edo kruzeroetako giden pixka bat bizimodua ezagutzeko aukera izan dugu. Iker Iriarte Alegiarraren bitartez, 7 urte daramatza lantegi horretan. Izan ere, bidaia, berak aipatzen duen bezala bidaiatzea bere pasioetako bada, eta bidaiatzetik bizitzeko autua hartu beharra izan du horretarako, eta esan bezala, gida bezala lanean dabil, batez ere kruzeroetan. Bi pasio dituela kontatu digu, txiki-txikitatik, bertsolaritza eta bidaiatzearena, lehendabiziko alde batera utzi beharra izan zuela, ez guztiz, eta bidaiei, bereziki buru belarri bidaien bide hori hautatu zuela, eta pixka bat hori guztia ezagutzeko aukera izan dugu. Astekari honetako protagonista altzoko handia izango da, Miguel Joaquin Eleizegi. Bere inguruan, bere bizitzaren inguruan, ibilbide bat osatu dute herrian, 4 informazio panel jarriz, eta datorren uztailaren 2an, igandea dela, egingo dute inaugurazio ekitaldia. Eta ibilbide horren inguruan Lourdes Murua zinegotziarekin, da Antxon Iztueta kultura batzordeko kiderekin hitz egin dugu. Horretaz gain, panel hoien testua osatu duen Koldo Izagirre idazleari elkarrizketa egin diogu, eta bide batez ere, aprobetxatu dugu, orain altzoko handiari buruz pelikula bat bukatzen ari dira, eta bertako pelikularen zuzendaria da Aitor Arregikin hitz egin dugu. Jakiteko nola dijoan gaur egun pelikula, noiz bukatuko den, zinemaldian estrenatuko ote den, eta jakiteko.